egin behar zuenez zuzenekoa, behintzat egingo dut nivel hau amaitu, eta hor moztuko dut, eta espero dut bi ordu baino gutxiago behar izango ditu dela. Beraz, aurrera goaz. Bueno, hemen ikusi duguna lehengo bideoan zuzenekan ikusi duzuenez, hor itxiko dugu. Vale, txarta zigara. Hortik pasaguna. Mugituko dugu agona. Vale, boromero raro, ikusita joango hemen gauzak ere egiten. Diru eta bar ematen duelako. Erakiko dugu hemen zubitxo bat. A ver. Vale, vayan ahora. Vale, voy a hacer algo. Dena suntzituko dugu. Hemen nago erekitzen katapulta. Pikutara joan da hori. Hemen arri bat hartuko dugu arri eta botako dugu horra gora.
Goazen aurrera. Por ahora. Zaren jarretiko dugu aurrera. Vale, eta lehen Sauronekin borrokatuko gara berriz. Antortzarik ez daukagu. A ver. Vale. A ver. Pues empachadas. Vale, mañana. A ver. Behar dugu zu bat.
Vale, men. Benzuarekin. Ona. Eta jarraituko du gaurrera. Hala, bazen aurrera. Skyler bat, zuentzat. Begutara. Vale. Ni yo, bueno. Es... A ver. Ahora.
Ez, patxeren oraindik errazkin ez dago eginda. Zuk streaminga 10etan egiten zenuen, ez? A ber, hau da mini zuzeneko bat, maila hau gainditzeko eta... Bueno... Claro, egin dut 2 orduko zuzenekoa pentsatuta zuk eginten zenuela zuzenekoa 8etan eta irakurri dut eta egiten duzu 10etan. Komandoena egun batean egingo dut, ezakit noiz, baina egin beharko dut. Ibila patxirenak ez duela funtzionatzen. A ber, zeirutzen bazaizue bukatzen dudanean zuzenekoa nivela pasatzen dudanean. Esan nahi dut aurrekoa hasi behar izan ez nivela berriz 0tik pasatuko dut nivela hau eta utziko dut. Konforme? Frodo? Where is the ring? It is taken by me. Would you destroy it? I would have gone with you to the end. Go, Frodo. Run!
Borratxo gorkak eta... Hala, The Horn of de la Gondor. nada. Boromir. Hor dago lur.
haserretu da lurtz. Plazano bat denetan. Lapur dituzte hogeita bat. Neta. They took the little ones. He's down. Frodo tried to take the ring from him. The ring is beyond our reach now. I do not know what strength is in my blood, but I swear to you, I will not let the White City fall, nor our people fail. Our people. No. I would have followed you, my brother, my captain, my king. No. No. Oh, Sam. Come on. No.
No. Frodo's fate is no longer in our hands. We will not abandon Merry and Pippin to torment and death. Let us hunt some folk. Mordor. I hope the others find a safer road. Strider will look after him. Sam. I'm glad you're with me.